Duela astebete eskaz irabazi du Eskina Tabernak, hemen ikusten duzuen txapela Euskadiko bigarren postua lortu dute tortilla txapelketan, eta horregatik gu hona etorri gara jakiteko zein den tortilla honen sekretua. Bueno, Asier, esan diat hemen Eskinan dauela Arrasateko tortillarik famatuena, eta etorri nazenerako ja ez dago tortillarik. Hemen egan egiten dute tortilla. Bai, gaur bai, behintzat. Eta, bueno, askok ez da jakingo, baina zeuek zarete ontxe berriki lortu duzu, ez? Euskadiko bigarren sailkatu zarete tortilla tradizionala kategoria horretan. Oindala 2 urte ere Gipuzkoako txapelketa, ez? Bai. Irabazi zenuten. Ez egon ginen parte hartzen, ez ginen klasifikatu finalerako, baina, bueno, ja daramagu ja aurten, 3. urtea, saiatzen, lortu duguna egiteko. Eta nola izen da hori, ez? Basabitze urtien... Bai, 3 urte daramagu saiatzen, tortillak egiten, desberdinak egiten, eta bueno, saiatzen behintzat hau irabazi edo Espainiako txapelketa joteko. Eta nola jasotzen duten, ez? Albistia Euskadikora fan, ez? Eta derrepente ez da egitxe bigarren postu hori edo... Sorpresa bat izan zen. Gu bagenekien nondo tortilla hon bat egin genuela, baina genekien bigarren postu bat lortuko genuela. Eta nolakoa izan berra, ez? Tortilla on batek, ez dakitxe hemendik 3 urte hauetan aldatu dozuen metodoa ikasten fantzari? Hori da, guztiz aldatu dugu. Arrautzak, batatak, metodoa, zer egiten dugun, eta nik uste dut 14 urte egiten genuen tortilla, aurten egiten dugun tortilla, ezin da konparatu. Zeri moten dutazu, ez? Hor garrantzi gehiago produktuei edo egiteko moduari? Ez, produktuari. Arrautza on bat, patata on bat, eta beti, gure helburua beti produktua da. Eta, bueno, zuek tortilla tradizionala bakarrik ez tozu egiten, ez? Hainbat eta hainbat tortilla egiten dituzu, eta ez tozu bakarrik, ez? Tortilla tradizional modalitatean parte hartu. Ez, egin dugu bixetan, bueno, tortillakon ez gare sailkatu, baina, bueno, bestean bai. Eta kon hori, ez? Zerekin, ze tortilla edo? Ni egin nuen txerri belarriarekin eta alegriarekin. Alegria riojanarekin. Eta hori, imagineta dut urtez urte desberdina, ez? Eramango duzuela. Bueno, ez dakigu nikan. Igual, datorren urtean berdinak joango gara. Ez dakit. Hobetu, ez? Hobetu edo zer aldatu edo... Ikusiko dugu. Ondikan orain Alicanten pentsatu behar dugu, eta datorren urtean ikusiko dugu zer gertatzen den. Eta Alicantea fan aurretik erakustiko diguzu tortilla nola egiten den? Bueno, Asier, eskuzu dakizu... Gara? Bai. Bueno, hemen dakaguna da arrautzak eta ja patata ja. Patata frijitua. Hau litzateke tortilla tradizionala saria lortu duzuen, ez? Tortilla hori. Bai. Dauzka arrautza pilo bat, 14 arrautzekin gogaz. Kipula eramango ditu 10 gramu. Eta orain gatza ere bai, ni horrela kalkulatzen dut. Hon 3 toketxo izeten dire 9-10 gramu. Gatza. Hor badago debate handi bat, ez? Kipula bai, ez kipula... Hori zuk, bai. Aber, ni beti egiten dugu kipularekin. Niri gustatzen da kipularekin. Ere bai egiten ditu kipula barek. Baina guri gustatzen zaiguna da kipulak. Eta hor, ez dakit txapelketetan hori kontuan hartzen duten, ez? Azkenean guztuak 1000 daude eta
Zagin, badagoen ez, tortilla egiteko era orokor bat edo txapelketetarako? Ez. Zu tortilla tradizionalean, tortilla eraman dezake arrautzak, patatak, olioa, tipula, porrua edo piper berdea. Vale. Hori admititzen da. Eta da horrela. Gero zu egiten duzun erara, berdin da. Epai maila probatuko du, eta ez basaio gustatzen kalien zaude. Beti saiatzen gara ez zua oso fuerte ezukitzea. Zaitik, toketxo tostauak ez gustatzen, hori amargau egiten du. Orduen saiatzen gara beti zu oso gutxirekin lan egitea, horan txuria utzeko eta, bueno, Hor, sare sozialetan eta ikusi dut zela ematen diozun buelta tortillari eta ikusi dut buelta asko, ez? Ematen dizkiozula tortillari. Eta igual hortarako bai, ez? A ber, hori da, buelta gehiago ematen bat diogu, tortillak geldituko da. Borobila eta brillo asko gehiago ikiko du. Geldituko da oso ondo borobildua eta pixkatxo brillanteago. Eta hori bakarri lortzen duzu, buelta asko ematen. Eta buelta ematen diozuenean olioare botatzen duzu platerrera? Normalian bai, ez pegatzeko. Igual lehenengo bueltan ez. Baina normalian ja bigorren hirugarrenean, gu txapelketan eman genien 6 buelta. Baina igual hemen ematen diogu 3 edo 2. Ez? Bai. Baina bakitzu, nerbixuekin, ez haude zure sukaldean, eta... Hori nola izaten da? Zelan prestatzen dute, ez? Txapelketan tortilla prestatzeko tokia edo nolako? Bai, behitu, joan zan urtean, izan zen, egin genuen Donostiko Escuela de Cocina de Donosti, egin genuen. Bilbotarrak, Bilbokoan. Eta azkenengo txapelketa izan zen Garberan. Eta, bueno, joaten dira aldatzen lekuak, eta, bueno, aurten izan da Gasteizen, eta datorren urtean, igual izango da Bilbon, ondekan ez dakigu. Eta materiala eta zeuk eraman behar duzu? A ber, organizazioa, patatak eta arrautzak jartzen dizkizu. Baina gu nahiago dugu gure produktua eramatea. Bai euren produktua ona da, baina gure produktua eramaten dugu. Urrengo urratsa ez, Espainiako txapelketa izango da. Bai. Alacanten. Alicante, bai. Nola ikuste duzu txapelketa hori? Noiz izango da eta ze asmo dago? Izango da urrian, ez dakin ondikan noiz, aste bukaeran izango dan. Zaila izango da, segaitik Alicantera hoberena doaz. Euskadikoak ere bai bagoaz, ondo egingo dugu, eta bueno, espero dugu zailkatzea. Ezin badugu irabazi, lehenengo edo bigarren, baina zaila egongo da. Eta bertan tortilla prestatzea, bertara joatea, hori be esperientzia bat izango da, ez? Bai, esperientzia polita eta bilatua. Bai, azkenean, zenbat tortilla egin dituzuzuk ez azken urte hauetan, kontatzeko moduan ere? Kontatzeko moduan ezin dizut esan, baina 1000 batzuk bai. Hori, azkenean... 1000 batzuk bai. Azkenean hori da, ez? Tortillak egiten ikasten da, ez? Tortilla on bat. Bai, eta horre lana dago atzea. Ez da erraza, ez da erraza. Gu lehen tortilla batzuk egiten genituen, baina gero aldatu genuen dana. Gure tortilla zena ez da. Orain, da oso desberdina, zaila eta... bueno. Eta bain, bueno, tortilla eginda dago, ez? Igual, dugu, ikusentzulei inbiditza pixkat emateko ordua uste dut iritsi dela, ezta? Hori da. Joaten gara probatzera. Bai, guazen zu, barrera. Hortxe. Horrela, eta hemen jarriko dugu beste bat. Ez hemen ikusten da, ez? Tortilla zuenak diela gutxi egindakoak, ez? Bai,
Bai, guri ez eskiko gustatzen den tortilla oso egindak egitea. Eta gure bezeroi besta. Gure bezeroak lehenengotan jaten zuten zaudena, baina orain ja... Baina gero ja oitzen zarenean olakoak, beti badakite zer dagoen eta desberdina ez dute gure. Bueno, ba, Probatu, hona egin. Ja, ba. Jarra. Halako osua jango nauke ontxe bertan. Bai. Ba, hona egin. Eskerrik asko. Esker.